Naufragoei, asteroideen antokira, irterak badakizuen ondiren, espazio untzietan, eta sanbradan aztertu zuten, jakintxuenek ebatzia zutena, salbarurako unibertsoa, kuantifikazteke egun nura, maitu aurretik erabaki hartu beharra izan zuten. Neonezko argiak nola ikun sentiratzen gintuen noben esanez, azkenean gizaki orok aurrekin behar dio bakarik, azkeneko instantean, azkeneko latxari egun nura iritsi aurretik erabaki hartu beharra izan zuten. Ies egin alabetan itxoen, errugabeak zirela antzesteko. Eta larritzen hasi zen ametxera hilen asanbladatan, bi aukera soili ditut